Bueno, kaixo arratsaldeon berriz ere, etxeko txikienei, bai, gaur ere, bigarren ipuina entzungo dugu. Atzo bezala, eta gaur ere da, gau Luis Uliz etxea, gure artean, baina, klaro, kirolen eguna zen, eta ni goizean azaldu naiz, pelotari kamisetakin, baina Luis ere, ze jantzi daukazu, Luis? Bai, ni oraintxe bertan txirrindar zibiltzetik nator, eta oso gustora. Gaur ere kirolan eguna denez, neuk ere kirola egin nahi nuen. Oso ondo, baina txirrindan, ze kalean ibilizera, ala etxeko estatikan ibilizera, ze hori ere bakizu, ordutegiak, eta ez dakiz zer, eta... Bai, ez, baina ja, orain irekia da. Ah, Justo, egia. justo libratu dugu. Orain arte etxean, baina ez, ja orain zorionez badago kalera teatzea. Bai. Oso ondo. Bueno, eta nondik ibilizea? Buelta ederra eman dut, igo naiz Igeldora, eta orduan Igeldotik Orritxasoa ikusi, eta gero Oriora jaitsi naiz, eta gero buelta. Vuelta poletxa. Bueno, ez dugu esan, baina Luis Donostin bizi da, klaro. Errekide Tolosako eskola da, baina errekideen leku askotako irakasle gaude, eta bai Luis eta bai ni Donostin bizi gera. Bueno, eta gaurko ipuina, baita ere kirolari buruz da, ez da? Krokoren ipuintxo bat edo ez alda, Luis? Nik uste dut ez dino beto jantzi gehala, justu ipuina hau entzuteko. Nire pila gustatzen zait, eta espero dut gure txikei ere gustatzea, ze kroko agertzen da kirola egiten, baina ez bera bakarrikan. Lagunekin ari da, orduan ikuste oso ondo pasatzen dula, ikusiko dezute zenbat kirol egiten ditun. Oso ondo. Gaurkoan, saioa Sevillanoren eskutik, krokoren ipuintxoa. Aurrera. Kaixo familiak, zer moduz gabiltza, zer muzoa egunak? Orain gontan, ipui batekin nator. Eta kirolarekin nare genez, kroko eta kirolak kontatuko dizuet. Bai, begira. Kroko eta bere lagunei asko gustatzen zaie kirol ezberdinak egitea. Eta horregatik, olimpiada batzuk antolatzen ari dira. Hor dabiltza denak, beroketa eta prostaketa lanetan. Lia, Elfa, Montxo, Zebedi, eta nola ez? Gure kroko. Begira. Hemen txedabil kroko, jo eta zu beroketa lanetan. Iepa. Oso ondo kroko. Badakizue, oso garrantzitsua da kirola egin aurretik eta ondoren berotzea, Oso ondo kroko, oso ondo aritzara. Ara, iritsi da ordua. Oraingoan, kroko eta liari tenisean aritzea tokatu zaie. Baina hor dabiltza ere, Montxo eta Elfa animatzen, aupa lia, aupa kroko, aupa, pam, ari dira pelotekin. Baina azkenean, liak irabazi du tenis partida. Guazen nigerin lekura. Zebedi eta Montxo gure zaiari dira. 3, 2, pum, uretara, plisti-plasta. Ordoaz denak igerian, atatxoa ere animatu zaigu. Oraingoan, igeriketan, Elfa izan da irabazlea. Zer tokatzen zaio orain? Korrika egitea, atletismoa. Ze ondo. A ber, denak bere lekuetan. 3, 2, 1, pum! Korrika! Aupa zuek! Zebedi txapeldun! Txirrinduan ibiltzeko ordua ere iritsi da. Ordoaz denak bizikletan aurrera. Baina gure Zebedi gaixoak gurpilarekin arazoak izan ditu. Hortxe dago Elfa, berari laguntzen. Orain gontan, Montxok irabazi du. Krokok esaten die, adi, azkar, oraingoan berriz, uretara sartu behar dugu eta. Oraingoan, kanoa lasterketa dugu. Guazen, arraun. Oraingoan bai, kroko, iritsi zaigu lehenengo. Aupa kroko txapelduna. Eta begira zepoze jarri zaigun kroko. Aupa! Lortu dut, azkenean urrezko domina lortu dut. Aupa, ne txapeldun. Zer,
Gustatu zaizue? Bai? Eta nola ematen diogu bukaera beti? Eta hala bazan edo ez bazan, sara dadila kalabazan, eta atera dadila Tolosako plazan. Eta gogoratu kirola egin aurretik eta ondoren, beti ere ondo berotu. Aio familiak! Bueno, ze polita, Luis. Ez que, Ze dazkago irakasle polita. batzuk, ze ondo kontatzen duten. Bai. Bai. Eskerrak azkenean krokok irabazi dula, Bai, horremeste kirol egin da. Pixkat, bai, larritan biltzan. Bai, eta hor saioak oso ondo esan du, beroketak egin behar diela, aurretikan, ondoren, eta nik, buelta ederra hori, eman ondoren begira zer dakaten. Baita ere orain, edan behar da, Claro. Beharrezkoa da, gure datea. Nitragotxo bat, eta gero jan egin behar da. Berriro, berreskuratu behar die indarrak, Oso ondo. Baina baita ere, nahiz eta krokok ez irabazi, horri da, jotake, jolasean ez du etxi, ez da, eta beti espiritu honarekin, eta ondo pasatzeko gogakin. Honena guztiek oso ondo pasa dutela. Bai. Eta kasu hontan, lehia zegoen eta bakarrak irabaztezake, baina helburua da denek ondo pasatzea hortan. Hori da. Bueno, txotzuko du gaurko saioa, ez da? Bihar ere? Bai. Beste pin bat, auskalo, ze sorpresa izango dugun biharko, ez da? Oso ondo, eta jarrai dezagun kirola egiten? Hori beti. Venga, bihar, Luis. Aio, bai. Agur.